Hirurak 10 gutxi. Errepidera egin behar dugu. 5. azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztioetan gitarri toplaren 571. Podcast honetara, aurtengoan 2024ko turra dugu, gaur ekainaren 26, asteazken gau bezari gara grabatzen, eta esan bezala, denboraldiko lasterketatik garrantzitsuna aipatuko dizuegu gaur podcast honetan. Eta gaur bildu garenak, aldatetik Lander, Gabon Lander. Kaixo, Gabon egoiz, Gabon guztioi. Eta Lander, beste gonbidatu berezia gaurkoan. Gaurkoan, amets txurruka handia, txirrindulari profesionaloia Euskaltelen da barlo gogorren eta horikan ibilitakoa. Eta Caja Ruralen azkeneko urtean hori da. Zen moz, amets? Ondo, Gabon. Zuzenketa bi, Lander. A ber. Handia, txikia. Ni eserri zen badaz, txikixe. Eta Caja Ruralen azken urtien ez, aurretik. 3 urte Caja Ruralen da azkena horikan. Gila da, ostia, bai, gila da, arratzea kasu. Eta hori, zetik ez dut begiratzen itzein aurretik. Zana memoriztu. Bona, amets, turra iristen da, eta ze, etortzen daizkizu hori itzapenak eta da, oze? Bai, azken izan daigun, turra izen dela, pixka bat, nire bilbide, kiroli bilbide markatu da dena, ez? Batez ere, debuta bat logoren da, baina Euskal Telera etorri eta lehengo itzuli handi turra izen zen, eta lehengo itzuli handi hori, onena, ez? Ondoen atea zaidana, lehiakortasun saria irabazi, eta etapa askotan egon nintzen hori etaparen lehian, bigarren postua bai naban, bigarrena gero abezen zen, baina, bueno, etapen lehian sartute eta paper hona. Horren, ustez, nipe uste naban, turra izango zala nire lasterketa, garrantzitsuen aurren urteetan, baina gero lesioak tarteko horren markatu usten eta turra askotan etxera bueltatu behar zen naban lepa ustea bortut. Eta, bueno, hori egia da, ez azkeneko 3, ez? Turra utzi beharren izan zinean, nola izan zen? Ni bila kontua galdut, 6 korrien ditxun, da, gehienetan, erorketetan lepa ustea bortuta. Beste baten, golpe handi bat aldakan, mokorrean, eta hunditu nintzen bolsitiz bat, eta atera egin nintzen, baina pedale imonezinik justu den amaitu da etapa eta kontrolez kanpo. Bai, hori 2009an. Bai. Azkenien erorketak tarteko, ez da? Erorketak eta normalien erorketa hundiak montonera esaten dienak eta tartien tokau eta sorte txarra, pixka bat. Lehen turrien oso ona eta geroketan gehienetan txarra. Eta nola goatzen dezu Hauslerren atzetikan bigarren nintzen etapa mitiko gura? Hori izan, turren erdialdien mazizu zentralen, eta, bagenekien danok, iesaldi bat entzeko aproposazela, orduen, sekulako berra gonzan, irtieratik, eta iesaldi bat aurrera joan zan, eta ni atzien tropelien da, hotza, euria, denpora txarra, eta ikustezan iesaldiak heltzeko aukera asko. Baina ala arabe, ibilbideak gora beratzu eta mugitzeko aukerakin, da ni hotzez nengoen tropelean, eta, aproba egin behar dut. Salto egin atzetik eta pentsaturik beste matorreko dela eta taldetxo bat antolatu eta ia aurrekoan bila juteko aukera baina bakarrek egin dagoen, atzetik aurrerako hori, ez beste bat egin. Baiz feli uste zela, berakin zati bat egin, geratzera geratu zen, eta pixkanaka joan nintzen, hasierako iesaldi horretan atzera geratu zirenak harrapatzen, baina Hauslerrek aurrean segitzen zuen, eta Hauslerrek irazi eta ni bigarren. Eta sentsazioak oso onak. Ni behin berotan sartu nintzen nien, eta aurrekoak harrapatu eta pasatu, azkena
Silvain Xabandel zan, azkenengo iraun zuena Hauslarrekin, da harrapatu nahi eta soltatu, Xabandel orduen referente bat zan. Eta hori atzera utzi eta aurrera joaten di, politxea izan. Da pena, Hauslar super zoiela eta ezinezkoa, bera harrapatzen. Jose hori hona zan, gainea asko irauntzun, oso gutxi retiratu da. Nik uste etapa horre markatu zula pixka bat gerora zalek zurekin ukizuten harremana, ez? Hemen pixka bat zaleen artean zina, ez dakit, maitatua bezala, edo kasta, edo baizu, nola guztain zaizkigun zale, oiez, iesaldi askotan ibiltzen dian oiek, eskuzabala dianak aleginean, karisma hori daukatenak, ez? Da nik uste pixkat etapa hortan sortu zala, ez? Personaje hori, ez? Bai, izanik, ez, euskatan iguale, ez dakit, ni pentsan neure izaeraz bat doiela bai, gauzak zinezkoak emon arren edo ronka zailak, zeraitik ez, eta saiatu behintzat nahiz eta jakin, normalien ezetze izango alda, eta zaletu hori baloratzen da, ez, hemen kasu agotan iesaldi amaten zuen jametara iziko zela, eta atzetik aurrera alegin hori egin, edo iesaldi baten jun eta ikusten danean tropelak harrapateko zaitu da ere, alegina egin, eta bukara arte saiatze hori, zaletu batez hori, guztoko dute, eta nipe bai, azkenien denik ikusten dagoen bestekin batera joan ez gero, buruz buru, endeukela alege aukera askorik, orduan, orduanetik bestera batera korritzea gustatzen zitzen, hori zaletu eskartu dute. Gaina hor amez, Barkazu Lander, ez, zuek Euskaltelen ez Marea Naranja, eta ez, zeon hori dana bizitzeko aukera izan zen dutela taldean, ez gaur egunean ja ez da ona. Zango dugu ez da nahi da nola bait replika edo berreskura, baina hori zentzu hortan gaur egunean da zuen bizitzen dutean nola ikustek. Opena mateik, o normala esan, o gehiagizkoa esan igual baita ez, porque azkenean joen, nik askotan uste esan izan nula bai pribatuan da publiko gire, World Tour sortu zanean da elite mailan ez munduko hogei taldeen, o 18 taldeen honen artean euskal talde bat izatea baita, ostra, ez, zaila dala, oso zaila dala, ez? Ez da, nola ikuste garai hartatik da gaur egunea, ze sentsazioa? Bai, gehiagizkoa nik gendeuko esango, alde batetik bai, ze ziklistak gendendan ikusita, gure pixka horretik Iban Maio, Ema Zubeldia, Astarroza, eta Oño, oraindik aktibo denak Pello, Bilbao Mikel Landa, Izagirre Anaiak, Castro Viejo beste hainbat, talde horretan geunden, orduan mundu mailan egoteko besteko maila bazegoen. Eta alde batetik zen kirol maila, eta bestetik zaletuen indarra. Azkenien turrien Pirineotan sortzen hori giro hori, ez guretza bakarrik, munduko edozein txerrundularik izaten zuen, berezia zela. Eta, magia hori, horren partaide izatea, privilegio bat, ez? Gu parte hartzen genuen Pirineotan pasatzie, turmalet baten ari ez egin da, zer zaleten artetik pasillo arena naranjak, Eta askotan aipatzen da, ez? Marea Naranja horren erditi pasatzean oinoi purria jartzen zitzaizuela eta zugatzen duzu sentimendu hori, ez? Bai. Hori, zantzen da, adiaz turmale baten, edo haino dundera jomarik. Arrateko etapa, nixun azkenengo pasabide horretan pasatzen, bai, oilonarroa, emozioak, eta nigo horretzenaz, euskal bizikleta baten, euskal bekoitzularen, fursanekin batera ies egin da, eta ustez ni erritmo berdinean, horretate joan genuen erritmo berdinean ioten, eta isuako azkenengo rampa horretan, nahi gabe atzera utzin duen, da zan, jentearen saletuen hori bultzaka da hori, ezagunak ikusi, eta azkenean daukasuna baino gehiago ematea albidetzen. Ja. Eta zein da zure oroitzapenik txarren aturrian? Txarrena, lehen desan dako, ez lesioa haitik etxera joan biharra, eta, azkenin lepaustega apurtzen erorketa baten, apurtu duzu ikusten duzu apurtu da. Egizan, bukatu izan ditut etapak lepaustega apurtuta, baina txarren da igual bestea, 2009koa, aldakako erorketa horren ondorioz, etapa bukatu, urrengo dunean, dana pustutan neukan, goratzen az,
mekaniko eta masajista batek 2 pertsona artean altzatu nintela bizikleta gainera zainditzen gai hainka altzatzeko. Eta etapa abiatu baina kotxe hartien irteeratik, zelan 40 kilometro inguru egin, eta heldu helmugara, eta epaile batek esatea, heldu intzara, baina denporaz kanpo, eta etapa bakarra falta zentu da maitzeko, eta igual hori ez, azkenien... Aldagaztu, eroriko batean lesio baten ondorioz, alegin danak egin, eta txera bueltatu behar da etapa baten faltan, igual hori. Eta zure lehen naiziko garaipena izan zen Asturiasen, ez? Bai, eta ja, pixkat jandan neukanean profesionaletan garaipenik. Ez nuela lortu ez da, ezer ezela gertatzen. Azkenean, bardole gortea eta zereko Euskalteleko guztiak pasan ondoren, kaja duralera pixkat mailaz jeitsi moduan, esan ezagun, ez? Igual maila bajoa. Baina lasain nengoen, azkenean beste batzui lagundu, Asturias aurretik beste lasterketa garrantzitsu ematein daban. Da ondo, baina ez nengoen ustez, hain ondo bet Asturiasako nintzen inungo presio barik, eta igual hori kakoetako bat, ez? Azkenean igual presio larrek izarte horretik, eta hor dia pixkat lasaitu nintzenean, eta beldurra kendu edo, ez da, pasara esan, hor dantxeta hor zen garaipen hori. Eta 3. Mikel Landa, Bai, eta... eta eskapadatxo bat eukinaban, goratzen ez, Javi Moreno, Mikel Landa, eta Mikel Landa eta Javi Moreno denporaz aukera zuten garaipena, zailkapen nagusia irabazteko, bai. Baina nire lehenko etapa irabazi nuen ez, eta besteak gertu baina zaten, beraikin batera helduzkero, nahiko da, eta azkenengo etapan narankon, goratzen sartu nintzen, beraien propel berdinean, baina nintzen zoratu bez etapa irabaztera du. Honekin sartu eta irabazten dut, zailkapena nahiko da. Eta amaitu ondoren, konturatu nintzen, Landak tarteko helmuga baten segundoa bonifikatu zuela, eta etapa hori irabazi, eta nik espanduen lehengo iruretan egiten, berak irabazte zuela itzulia. Zorionez Javi Moreno irabazuen, Landa bigarren, eta mantendu nuen zailkapena, baina pixka konfiatu nintzen. Esan dezakezu zuke Landari bulta tirazi zeniola. Ez dala... Bai, eta etapa, lehenengo etapan ni taldeki basoan ies egin da, eta ni Pellorekin, eta harrapatu genduenan nik ies egin, eta uste Pello bigarren zen zela etapa horretan, Landa biru lau hortxe, eta, oin nire referente diren horrei, Asturias horretan irabazin nien bai. Aurtengo turrian amez, ze euskaldun, esan duen bezala, noski talde desberdinetan, ez? Alexanen buru Oier Lazkano Movistarren, Jon Izagirre Kofidisen, Pello Bilbao Bareimen, Mikel Landa aipatu duna Soudalen Ebenepulei laguntzen, Castro Viejo baita laneako izango da, ez? Iniozen, ze papelo, nola ikustek euskal ordezkaritza, kasi talde bat, ez? Hortzikoa ez gaila, baina beti daola, ez, ordezkaritza politia, ez dala hona adibidez turrian, bakau giruan inor, aurten lehenengo aldiz, aspaldiko partez, baina turre mintza beti daola. Ze aurrik usteko, ze papelin zakete, protagonismo hori izango duten, o nola ikustek? Protagonista seguru. Zakeana, hori, etapen garaipen hortan izango dira batzuk, eta beste batzuk liderrei laguntzen, baina protagonista, dituzi izen esan dituzun, hortzi horrekin mundu mailako talderik ondientako bat lortu lehike, dena batera ipiniz gero, ondientareko izango zen. Eta hori, esan dako batez hori, Izagirra nahiak eta etapen bile biliko dira, Pello nik uste dut, eta gero, Mikel Landa zailkapen nagusian lagunduko dio horrenko hori, Castro Viejo bat dine indio zen. Azken nien dira, munduko mailareko denak, eta bakoitzak bere rola jokatuko protagonista karreran seguro izango dira. Horne, bali mazute, pixka daziko gaia turrea begira. Barkatu goiz, galderatxo bat dira inion. Ez dira dutzi nahi zait, forma. Galderatxo. Ez que, reizan pentsatzen, ametxen garaian, ez? Guretzako oso ezaguna dira, Alberto Contador, Randy Schleck, Lance Armstrong, Bradley Wiggins, Andreas Kloden, Frank Schleck, Vincenzo Nibali, hauenak guretzako oso ezaguna dira. Jende gaztearen zati ez dira, inezagunak, ez? Eta, hau dira, ametxen garaiko izarrak, ez? Eta, adibidez, Armstrong bat, ez? Zazpitur irabazi zitula,
kendu intzizkiotela, kiston tipo polemikoa, zu konpartitu zegitun tur bat zubeakin, nola ikusten zen tropel barruan, Armstrong bezalako tipo bat. Bai, da baino, nik batez be, Armstrongek impresioa egin zian, txirrindularitza utzi eta bueltan etorri zenean. Zeba utzi eta utzi zuelakoa, maia listoa retiratu da, eta gero bueltan etorri zenean, koinzituen ez dakit, Espainian izan zen lasterketaren bat, eta inoiz txirrindulari bat ikusi duan argalen, finen, besoko fibra guztia biztan, hainkak, bere izaera hori pelotean beti pixkate bere nagusitasun hori erakutzen egin, da bai egin osten den impresioa. Ze horretik enduen asko hori koinziditu egia zen, hor tope egin zenean, bai igual nibarlo golen edo, eta gerora bai bueltatu zenean hor bai, eta gero konta horrekin batera astanan korri zuen, astana, borroa ez da egin nola deitzen zen. Bai, astana baita, armaztu bildia baita. Tentzio itzela onzena tur horretan, bai, azkenean Armstrongek inposatzen zuen pixkat, bai. Zuze, garai hartako ze izargoatzen ez zuela kariñorekin edo tropelo barruan edo jatorra zalako edo? Jo, ni beti apresio berezia eta ez da ni estilokoa eta itzule handietan eta baina klasikotan da gehiago itzule handietan baina Philip Gilberti. Beti erasotzailea, sirikatzailea, gero tropelean oso harreman nona, beti katxondean zebilen. Bai bera eta bai Scarponi ere. Scarponekin harreman handia deukan, da italiano zuen moldatzen ditzen pixkan, eta hori, izarra handia egiten ziren kasu, baina gero, haina handia bezkinen dope, guztio maila beran tratatzen gintuzten, eta danokin harreman oso hona, eta bi horrek berezik. Gilbertek Euskal Herrian izituen erakustaldi batzuk, Bai, Euskal Herrian eta beti ondo. Leku askotan. Beti fikatzen gara igual hiruazteko buelta hundietan lider diren horrek, eta nik horrek apresio berezi bapa igual gero arteko harreman agaitik, beti koinziditzen duen, lau bostitz txarto esan da, nik ingeles ez da, baina berak italian horrezti, herri moldatzen ginen, baina harreman oso ondo egin duen da, bai. Lander, bain ustea ja, ibilideaz, ez? Basek aquello, ametzik gehiago alde duna baina... Bai. Aurre, merkea, hala? Bai, venga. Beste bat oso ona kontako da, Lander. Ez da, gobatza zen, zerien Espainiako itzulian landak ez, niebek irabazian etapa hori, zerien, gu ez egin da, Kotobello zen. Asturiasen, nagoratzen, ez farrokona, goztakit. Iesaldian nolo sartu zen, eta atzetik utropelean denpora ematen iesaldiari, eta alako baten erdiko portuan, hau kantxelara gure alboan da, ni eta ni euskeraz, no ze eraso egin da. Ez erdu ulertzen zuen, zozer, mitzala, eta ataka berak. Ni Mikel izan, bai ala, venga, alde egin gendun, eta zentzu askorik ez euken movimentuaz, bio bakarrik eskapak ez da iziman minutuaz, gero Mikel eta nik aurrera egin, Oroz gure zein gatu, orozek eta bio gerun genuen Mikel aurrera eta etapa irabazioan hori, eta handik aurrera kantxela eta horretzen bago itzien beti, ataka! Goman esatea, ataka, nola da esatea, izaldea 5 minutik edo. Eta, azkenean jugadorrak egon dute ban, da hori kurioso. Kantxelara guain Tudorreko, ez? Zuzendari zela dabil, ez? Osea, que... Esango ja atakatzeko, pentsatzen Tudorreko. Seguro, horreko taktika matiko behate igual. Bueno, hain lasterketa junda, ondo ditzen mazaizu behintzat. Beti ez 21 etapa, baina, interesgarria, ez? Ni dutze eta urtengo ibilidea daukan formatua, ez da behitze okera izan ez zuen, batez ere pentsatzen baldintzauta, urten ez, joko olimpiko izango dela Parisen, ze amaitu Monako Niza arteko etapa batekin izango da, erlojuan kontra, izango du Pogačarrek, Roglici turrak enduzioan antzeako, formatu hortan, bukaeran bakarra erlojupeko izango dalako, zazpigarren etapan ere erlojupeko bat izango dute, ez da izan bateko luzea daukaren, 25 kilometro beste erlojupeko bat, eta, interesgarria nioen, ze hasieratik ganez, etapa gora beratzua, hori Italian hasiko da, Florentzian abiatuko da urtengo turra, esan da bezala gora beratzua, gero tartian izango dira sprinterentzako aukerak, mendia ere badaukagul, laugarren etapan,
eta bueno, ez, hori bezala, bueno, Pirinioetan eta Alpetan, etapak izango dira, ez. Iruditzen zaizue, bueno, espektatiba handia dago, ibilbidea zitzaiten duenean ez, baita txirrindulariak, ez, bueno, hiru handia jarritu, ez, lehen multzo hortan, batez ere Vingegaard eta Pogačarretik, eta ikusita ez Pogačarrek zera guztaldi eman duen Giro hontan, eta ez zula lortu lehen egunetik lider jartzia, ez, Narvaez egarra pauziolako, sprint hortan esango du, maillota eta etapa garepena. Ez dakit ez ote dan dagoeneko hasieratik baldintzatuko doan tur bat izango, o nola ikusten zute, o lasai hartuko dute, ze turra da, eta ez da giroa, eta gaina ez, Pogačarrenotik, ez giroa, olako desgaste batin, eta gero, Vingegaard ez dakit nola izango dan, ez, Euskal Herriko eroriko horren ondoren, Roglic ere ez dezagun atzean utzi, nik uste Roglic baita ondo probatu atorla, gaina oain ez, bagasle berriakin, Red Bull bagasletza berri horrekin, eta bioi botatzen zuet, ez da, ibilbidea nola ikuste zuten, eta ze hasiera, tura hasiera espero deun. Lander, ametzen, ez una. Bai, ez, lehengo etapa hori behiratu nik pixkat, han bizitzen nintzen inguru hori da, eta hemengo gure antzeko ingurua, esango dugu, ez, Euskal Herriko antzekoa igoera motzak eta mugitua, eta hori nik uste dut agartuko dela pixkat zeintzuk, ez, eta gero turrasiera hori behiratuta, Pogačar eta besteak saiatuko dela pentsen dut, Vingegaard abantaila lehengotik ateratzen, ez? Igual justutxua du daitekela ematen da, orduan hasieran atera beharko dute abantaila hori, orduan ez dut uste lasai hartuko denik. Ikusten dugu azken urteetan denboraldiak ere estila lasai azten, hasieratik topera azten dira. Eta nik uste eta urtengo, bai Vingegaard, Roglic besteak erorketen ondorioz, zalantzakin ez ikusi da ondo dela, baina hasiera igual beste baina flojotxo iritsi daitezkela orduan hasieratik nik uste dut gerra ondo dela. Beste da bitzen Lander, Esan nahi nun, ere iruditzen zaidala, bai, egongo dela urra handia, eta iruditzen zait baietz, Pogačar saiatuko dela, maiotoria jantzen hasieratik, ze giroan, ni Pogačarri ikusi dut keinu txar bat bakarrik zireta gainean. Buitragorekin izan zen. Buitrago saiatu zen beste etapa batean ies egiten da Pogačar guntzenan inolako arrazori gabe eta zentzu gabe bere atzetik, ez? Eta hor ikusten zen mindu intziola, ez? Buitrago irabazi izana eta kendu izan aukera hori, ez? Giro osoa. Narvaezetik. Barkatu. Eta hori, ukizula keinu itxusi hori, ez? Narvaezekiko eta horrek nahi emantzian aditzera edo intuiturun mindu intziola, ez? Ez zinera manizatea hasieratik amaiera daño Maglia Rosa eta turrean, ondorioz, iruditzen zait, saiatuko dala, ez? Eta bestetik, hori, izan daiteke ez, pixka desgaste etapa bat, etapa bastante gogorra, kriston altitudea dauka, eta iruditzen zait izango dala, ez? Etapa gogorra, nik uste UAE egingo lana, eramateko tropela danak hilaran, eta iruditzen zait interesgarria ere, hori, ez? Tropel txiki xamar bat irizte azkeneko koska horretara, batez ere, ebitatzeko urtero izaten dugun panorama, ez? Etapa lauak oso azkarrak, erorketa pila bat, eta jo, nik uste dit interesantala tropela txikixeago izatea, eta ez izatea urteroko loteria moduko hori, ez? Bastante injustoan atxendula izan, ez? Hora, nezako hori, bi alde horretatik, ez? Aipatuko nuke etapa. Bai iruditzen zait, azkeneko koska hori ez dala bat ere gogorra, eta oso zaila izango dela Pogačarre bakarrik egitea, iruditzen zait, Benepoel batek edo, holako jarrek segituko diotela, ez? Eta iruditzen zait, hain zuzen ere, oso etapa proposa Benepoelen zat, oso Benepoelen estiloko etapa bat iruditzen zait, ez? Nek ez duke eskartatuko Vanderpool bat iriztea, mugan hauekin. Edo, klasiko zaleak, eta iruditzen zait tropel txikia iritsiko ala, baina, ez zait iruditzen banak iritsiko, janik ez dakit, ez dakit. Eta orokorrean ibilbide ze iruditzen dizue, interesgarria, o zerbait diferentia ikusten zute markatu dezakeena ibilbide honetan? Nei iruditzen zait oso tur gogorra. Oso gogorra iruditzen zait turrau.
eta gaina ondo banatua, ondo orekatua, Elojoaren kontakoak azkeneko gunetan etapa oso gogorrak, oso niretzako oso ibilbide polita da, hori oso orekatua, ikuskizun politarekin, hasieratik ja gaina, Maioto horiaren lehian oilarrak egongo dira, ez dugu ikusiko beste urte horietako, lehendabiziko etapa horietako, baizu sprinter bate besteari iket nahi, eta asko gustatzen hori egia esan, nahiago ez, hasian nahiz eta ez izan bi horietako bat, ez, edo ez Vingegaard ez Pogačar, nahiz eta izan besteren bat, baina, banatu xeagoa, ez? Eta iruditzen zait ere sprinteren zat badaudela aukera, uste 8 etapa daudela, bukatzen dianak sprintean, bukatu daitezkenak sprintean. Bai, 8. Eta iruditzen zait, oso ibilbide polita eta oso gogorra, iruditzen zait. Bai, nik ez dakit ez dut ondo begiratu izan ibilbidea, baina holan gainetik begiratu hori oso, ez? Hasieratik bukaera ondo duzun, hasierako etapetan ja omendia eta desberdinatu egin daitezkeen etapak, eta bukaerako kronolabe topera heldu behar duzu, odon 3 asteak oso hori lehiatu beharrekoa. Bestetan, askotan lehengo etapak esplinen eta pixkat albidetzen zuen, lasaiago heltzen, edo egun txarren duzu pasatzen, baina hemen ikusten denez, 3 aste guztietan ondo beharrekoa. Labor bildu zoitxe. Oroitarazten du pixka bat, iazko turreko hasiera, ez, Bilboko etaparekin, eta... Bai. Ezakit, iruditzen zait igual, antolatzaileak ikusi zizkutela, ez, bertute batzuk. Orduko hasiera horri eta hortik, ez? Eta gero 7. etapa ere erlojuaren kontrakoa hor alde batzuk egongo dira. Ne gustatzen zait hori, ez? Jutea, etapaz etapa bizkat argitzen panorama, zein bai, zein ez, zein dabilen, nahiz eta oendikan lehiago, oendikan pelea egon, baina, juta bizkat argitzen, eta hain ondo ez daudenak sartzea etapen lehian, ez? Ez edakit, uste banen Feliz Gal, edoitako bat, edo Mas, edo ez da biltzala ondo, igual sartzen dira etapen lehian, edo Pello Bilbao, edo lako jende pila dago, ez? Bardet, Godu, asko daude, ez? Bigarren lerroko horiek, egon daitezkena gero, tur guztia, kizuen ikuskizuna ematen, etapen lehian da biltzalako, eta ez esakapen orokorra ez? Hora, aipatzeko esan, ez, Pirinotako asteburua izango dela, zekare baten goratuko zaten, nola kendu intzuten, ez, zango du hori, asteburutik. Hori, ustailan 13an turnoletik pasako dela, ez, Pirinota, eta 14an izango dela. Bintzat, erreferentzi bezala, ze badakit irtera batzuk antolatu dituztela zenbait taldek, eta asteburu izango dela, Pirinotako asteburua. Honen best, izan. Erra. Bai. Bueno, hori izan da, eta ondo ditzen bazaizu, eta hasieran ez dagoeneko txirrindulariaren inguruan izenak esaten, tropelako kinela, ezinbestean behitu berrekoa. Landerre aipatzen zuen hasi aurretik kinela zaila dela, akaso ametxek esango digu, iterago garaian zenbatereneko zailtasuna jarri dugun ala ez. Oker espaldiman naiz, 9 multzo, gutxi gora bera, 9 multzo, eta guztira, ez da kalkula baina, 22 txirrindulari izango dira aukeratzeko. Nik uste nahiko orekatua batez partaitzare oso polita delako. Eta hasiko ginateke, 3 nagusi horiekin, ez, aipatu ditugunak. Nabarmen, gehien, aukeratu izan dena oraingoz behintzat, eta seguru nigala izango da, Pogačar izango dugu, giroko nagusitasuna erakutsita, eta lider garbia, Vingegaarden inkognita esango dugu horrekin, aipatu behar baita ere taldean ez, aldaketa hori eskuz ez dela izango eta lemen jarri dutela, ez dute argitu zehazki zergatik izan den, eta Roglic, aipatu da moduan, Red Bulleko babesle berri horrekin, eta ikusita ez Dauphiné nola bilen, 3 horiek, eta bat aukeratu behar. Eta kaso, ametzik galdetuko dio, ez, ametz, 3 horiek izan da, segurura joko dugu eta Pogačar? Bai, ez dakit, aukera gehien berak, ez? Bihotzez, igual Roglic ondo ikuste dut, eta nik baukete esperantza hori, eta Vingegaard zalantza horrekin, ez? Badoa, seguru ondo dagoelako dela, baina denporazko geldik egon da, eta
nik uste puntotxoa falteko gara, eta printzipioz, Pogačar piniko dugu. Ze hor, aldetik ez, bueno, esan, Vingegaard eta Pogačar artean, bi eta bi joaztela. Ez, Pogačarrek bi tur, Vingegaardek bi tur, desenpateko turra izango dala. Baldin eta bietako bat irazten badu, claro. Netzako problema da, tropelaren ikuspegitik ez dela importantea zeinek irabaziko un kaso honetan. Ze favorita Pogačar da, baina Pogačarrek irabaziko ez balu ere, beste urteetan gertatu da bezala, iaia, Vingegaardek baina puntu gehiago egiten ditu. Bueno, aurten ez da gazten multuan sartzen, Lander? Bueno, baina ala ere. Bueno, egun puntu. Esan dut, arrisku hartzea Vingegaarden alde oso komplikatua dala, pero pixkat aldrebesa izan daitekeela, ze arrisku handia da, ze igual ez da ondo, eta igual egiten du zazpigarren, ez dela uste, baina, bueno, gertatu daiteke, ez? Eta Pogačarrek, irabazten ez baldin badu ere, bigarren ingo du, akizton puntu pilatako ditu. Orduan, hor da, niretzago puta pixkat hori, ez? Osea, bai, egia da, badagoela egon daitekela, dinema pixka zeinek irabaziko duen, baina zein aukeratu ez da intzaila. Ulotzia ez dute, ez esan. Zueia beste ligamentu da irabazteko eta Pogačar, dagoelez bin, zueia irabazi zerren zenba puntu hori beste Claro. Podcasta dituten amez nivel hortan, podcasta dituten nivel hortan. Ni hola baina simplea bat egiatzen. Ez que, tropelaren mekanika gero komplikatu da, ez da inbeste ere zeinekin godu. Horre hitzeiten ditu, ez? Bigarren taldean, bueno, pasagitezke bigarren taldea, adibidez, zein aukeratuko zenuke lehenago, sakepen orokorreako. Carlos Rodríguez, Jorgenson, Ebenepul, netzako seguroagoa dira Carlos Rodríguez eta Jorgenson. Netzako sakepen orokorro beha ingo dute, netzako. Baina puntu aldetik, puntu aldetik, ze hau gelditzen malin bada, obizke, lehen daiziko mentiko etapa, gatzen malin badatzean, gero gure iraztizkizu gero etapa. Eta gizton puntu peetizkizu, eta gainetizu seigarri saikapenean. Tropelaren mekanika da pixkat hori, pixkat pentsatzea, zer jatatu daitekeen, bueno, ez? Hor, beste datu bat, Twitterren elkarran zuten ja asteratu badia, nahiko nuken aipatu, izan zait, oso zanguratua, akaso badakizute, baina Pogačarrek profesionaletan dagoenetikan, korritu dituen etapetako lasterketak guztiak amaitu ditu. Danak. Ez du ezer laga, ez gaixotasunatik, ez edorketa, ez ezerregatik. Osea, ez da izen bat urte izango ja profesionaletan dagoela, ez da lau, 5 urte, ez dakit. Etapetakoak, etapetako... Eta hiru asteko karreretan, bere postu itxarna 3. Hori da. Hori aparte. Bere lehendabiziko Espainiako itzulia, irabazi zitula 3 etapa, eta itzule 3. Eta hortikan aurrea, turra bitan, bigarren, da giroa junde, irabazi. Osea, eske... Estadistika, aparte... Dakan palmares aparte, ez nire datu hori, ikusi nula, ez? Ixan, sare sozialen ikusi nula, eta geldu nintzen txundituta, ez? Ostra, ja ez da zaintzen maila, zoria esan behar da baita, ez dakit suertea, ez dakit zer dan, baina ez badaukala zeroa egeio mutilo honek, ostra, hori ez dakit, nik uste Armstrongek ez du laolako ikan segulain. Inork ez du, etxen daitzen historian, ez da existitzen lakorik. En fin, bueno, datu hori aipatu beste gabe. Bigarren multzoa orduan, hori aipatu... Bueno, esan da, Roglicen aldere, eta, barkatu, Lander, esate bana puntuen dinamika, ados zaila izango da Roglicek, sarkapen on bat itia. Baina Roglic baita dana kompetitzen duna, eta posto lortzen dituna, eta puntua batzeko txerrenduari tropeleko egokia dana. Vingegaard baino egokia esango nuke. Eta horretik, zentzu batean, ez dakit, egia super baldin daude Pogačar eta Vingegaard super ongo jala, eta Roglic ez dela maila hortan izango, baina, ez dakit ze batekin daula, badiru diguain gutxien aukeratu, nabarmen, datu hor daude, Roglic dela ez, baina, ez dakit, tropelean ikuspuntutik ezotean Landeri ditzaken dut ez, inteligenteagoa, igual Roglic hartzia. Bai, amarren artean eta papilo bat egin dintzat. Beti disputatze dana, beti postuan burruka. Gero niretzako arazoa da
Roglic'i oso ondo egokitzen zaizkiola Espainiako itzuliko etapa motza, Portu motza, Eta igual, baina turra beste gauza da, ja. Eta ja, Galibierren ja, ostia, bi hauekin juteko, Ni zaila ikusten Pogačarrek bi hauek segitza olako ja 2000 metroko metatetan. Zaila ikusten. Bai. Mhm. Eta kurioso dituzetena, eta bigar multu irrazen dut dauna, da Daniel Martínez ez dela izango, borako azkenian. Gaur zen dute sortzikoa, eta harritu na hone, mintzat Daniel Martínez izatea. Ez da git. Bueno, giroan ibili izan, ez dakit. Bueno, hostia. Bueno, ala Filipe ere ez, aspaldiko partez. Ja. Ala Filipe gaitu turban. Bueno, landa jendia laneako kitzeko, ez? Landantzako, nahi zen. Bueno, Horrea. Bueno, bigarren multo honetan orduan, Juan Ayuso, horre onda, por cierto, gaur fake, ustez fake bintzat, fake berri bat, ustez positibo banatu duen COVID-arekin, ez dakiz zer, da zalantza izango dela, badiru diztela egiazko informazioa, bueno, bintzat, horra ipatzeratik ez. Bueno, Ayuso, ez, Pogačarren beste talde, osea, super taldeko txirindulariak, Richard Carapaz, aipatu dezunean Bilba goratu naiz, ez? Nola etxerako bide hartu izan zuen iaz lehenengo etapan, ez dakit, egia da nuntzan, Dofine no izan da, baita nahiko patxal, ez dakit, Dofine. Ez du bukatu. Horratik, ez dakit. Bueno, Ebene Bull, aipatu duguna Jorgensen Pitcock, ineosek ere ez, azkenian, Carlos Rodríguez Pitcock, eta ez dakit mailatan Geraint Thomas, gurrengo multzon degula, eta Adam Yates, beste super hauetako bat ez, bueno, Almeida hurrengo multuan sartu dugu, akaso beregi, baina, bueno, ez, multu honetan Ayuso eta Yates Pogačarren taldekideak ikarrezko maila dutena baita, eta, bueno, hiru aukeratu behar dira, eta ez dakit, nola ikusten zuen? Eta metx. Ez da horretzak, esan, danak ematen dugu taldekatu ugaen, baina danak ezingo dut ondo egin, horrendik pixkat hortik aparte aukeratuko dituzke, beste aukerak emateko, bai, Benopel bat, segikapen ez dakik usalan egingo du, baina etapetan seguro horreguliko eta punto pilo bat, Jorgensen aukera bat emango dioke, oso denboraldi hona hile egiten, eta gero Carlos Rodríguez, iaz oso hona eman, noin ikusi dugu ondo dagoela, eta azkenin hau seguro da, honek ez da faiatzen, beti horrengo da, ordan hiru horrek igualik. Nik uste hor jokoa dagoela, ametxek esan dituen hiru horiek, eta gero beste pieza bat da Yates, eta bueno, egon daitekela truke bat, ez? Ebene Puel kendu Yates jartzeko, edo Jorgensen kendu Yates jartzeko, edo Carlos Rodríguez kendu Yates jartzeko, zen, claro, Adam Yates ikusita, Suizan nola ibili da katega da, eta ia zirugarren intzula, eske beldura ematen du ez hartzeak, eta gaina... Ayuso deskartatuta jotzen zuten? Nezako oso talde, eta gaina, Carapaz, lehen aipatzen ditu eta bai iruditzen zer peligrosoa dela, tiponek giroa tirazi du, eta turran ere podiuma egin du. Oso nada Carapaz, eta gaina oso agresiboa da, oso ambiziosoa, oso suerte txarrari eukitzen, iaz oso suerte txarra eukizun. Horan inork ez du hartu, baina, gertatu liteke asko ibiltzea. Eta Ayuso berrien, nik uste da Ayusoren arazoa Romandian, azkeneko mendiko etapan atzean gatu zala, Carapazek, irabazizun egunean. Bai. Eta hori, eta Carlos Rodríguez bere aurretik izan zala, ez? Ez Euskal Herriko itzulean bezala. Eta Carlos Rodríguez, Carapazen atzetik. Bai. Bueno, baina nik uste eta Ayuso gutzi digula pixkat ahoz zapore hori, eta beno beldor pixkat hartu digula, ez? Ez? Bai. Eta nik uste Pitcockor baina ez. Nik uste deno gaudela pixkat sensazio horrekin, ez? Bai oso ona, bai oso artista, bai oso jetxiera ederrak, baina beste guztien ondoan, eske besteak oso nadia denak, Besteak oso nadia denak. Kaso hain ikusita ez nola jundian lasterketa, ez? Izan biztak Pitcock kaso urrengo multa jarriko genukela eta Almeida jo berko genukela, ez? Bai, izan daiteke. Bueno, urrengo multzua, favoritoen multzuan,
Almeida aipatu deuna, bueno, batez, ez, normala, mundu guztiak, ez, esan deuna, ez, Suiza eta gero normala. Egan Bernal, ia aipatzen nun, ez, izan zitekela Ineoseko taldeburua, nik uste aurtengoan Bore Carlosekin elkarronatzen izango da nola baiz, Bernal ikusi oso ondo abilela aurten, akaso top ez, baina oso ondo. Pello Biloa aipatu dugu, ez esango du Pello Biloa bat, ez? Buitrago bere taldekidea, ustez Buitrago izango da talde buru bezala, baina ikusi beharko da. Txikone, nola tao ez taon, liderleko txirrindulario lidera izan daitekena. Feliz Gal, hauek ere dekatlonekoak aurten dabiltza ikaragarri. Hindley Roglic'i laguntzeko teorian, baina bueno, nahiko apal ikusi dugu jai Hindleya espaldian, baina hori ez dago gaztu gara, Giro adiraz eta gala. Eta, bueno, ondik hor dago. Mikel Landa, baita, ez esango gutxi izateko Mikel Landa ningunon. Ni harritzen da B bat izatia, ez dakit, nore ipatuko dugu. Herrimaz, Geraint Thomas esan dugu ez, Giroan bigarren zan azkeniaz, ez? Zintzun da, ez? Okerazko naiz? O hirugarren, zintzun? Blasov eta Simon Yates. Blasov hirugarren zan, ez? Blasov ire kutxuna, Lander, eta Yates, Simon Yates, nik inkognita esango duke. Bai. Eske hor, oso tale zaila da, Bai. Oso tale zaila da. Ze, Simon Yatesek iaz laugarren intzun, eta B bat egin dago. Feliz Gal, dagoela Decathlenen dabiltzala hoiek, hegazkinean iriko balia bezala. Eta iaz ere. Iaz, turra ez nahi nahin, Bueno, etapa irazizun, Pogatxarrek ez, txakalaldia izan zuen etapa horrea zizun ez? Bai, turtxugun entzun, eta horren horretik Suizako itzuliare bikaina entzun, eta, hogeita segurteko etipoa da, uste tibilia etekea pila bat, aurten. Gero, behira, antxo gotako izu eta ronka, Zeinekin goitu puntu gehiago? Mikel Landak edo Bernanek? Tropelan, Nik ez duk esango Bernalekin goitu nahi puntu asko gehiago, Neupe, ez zango, neuke. Ze Mikel epe pixka renkoren arabera, baina renko faiatzen badu, liurrengo da, bai, etaparen batean hor sartzeko. Irabazizpada be, 3. eta hor eguliko da. Arazoa izan daiteke, reko benepo, elastea etapa zaietan goma egiten eta ubeakin. Hori zaiteke arazoa. Segun nola baten itzin da, baita, azkenean, Lefebrek ez du nahiko turra, ez? Aukera baldin badauzka, nik uste orokorrian, eta fijatzen baldin bega taldeetan, kenduta ua eta azkala kasi 3 txirrindulari turra irabazteko, holau, ez dakiztu madazkan. Bezetan beti daudela pare bat, ez? Maila oso altuko, eta ez dakit, ikusten bada, hori, gainetzen izan zera baten, aurtengo karrera baten, Ebenepulek izan zela Landa juteko aurrea eta ezintzulako eta Landara gelditu intzala? Oitzuneko azaldu zen nun baiten? Gero, hor badago baita ere kanpotik handa ikusten dian gauzak, ez? Eta ekipoak Movistar kenduta hori zaintzen dute, ez? Eta, ez da politena juta lider batekin, Ebenepol ezagoi izar batekin, eta tipo atzean gelditzen hasten denean bere bizkar zaila izan beharko luken horreka aurrera jutea, ez? Zaila iruditzen zait. Segun zegoera, lasterketa gogoera, ez? Izango balitz Mikel Landak podiumeak aukera dauzkala, bai, baina, azkena segarren bat diteko, ez da, zaila iruditzen zait. Bestaldea pentsako da, Lander. Ebenepuelen helburua zein dek? Oin serio, jara. Ni peori guztu. Ni guztu de Ebenepol ez dela joango esenkapen nagusiaren bila, ez? Gehiago bari, lorketa batetik etorri eta bat abesti azkenien ni gehiago guztu de etapa batzuetan, da fallatuko dela mendiko etapa hundiren baten, eta hortik aurrera horrekan urrinetik eraso eta etapa solteak. Eta horren hori ematen bada, Landak hartuko luke postu hon bat egiteko aukera hori, eta mendiko etapetan bere aukera ditugu bai. Zakit, Gustatzen da amets. Agero lan. Ez? Nik uste... Ez que idea beziztik, Lander. Ebenepul ez idaziko. Ez.
Ez, nik esatetena ezagututa Ebenepoelen izakera zaila iruditzen zaila Ebenepoel Ebenepoelek beak esatea esan duen bezala. Ah. Be asmoa dela lehiatzea sakepen orokorra eta ez dute hortara. Beste gauza bat... Faningo da, nik uste dut hori da. Hori izan nahi nun. Bere asmoa bai izango dela, gero ez duela lortuko. Eta, claro, asmoa hori izanik, behintzat, igual, Galibierreko etapan, geratzen marien badatzean, pues, Mikel Landa, igual behartu ingo dute. Hori izan nahi nun. Baina, bueno... Baina igual geratzen baldin ere... Azkenan Bernalek eta Mikel Landak, Pogačarekiko, Vingegaardekiko galduko dituzte 10 minutu, sakepen orokorrean, orduan, bezuela inbesti importa. Ezako bai da galdera polita, zein egin ingo ditu puntu bai, Bernalek edo Landak, izan dut, Bernal dagoa batekin, Landa dago B batekin, baina ni Landa ikusten dut momentu hortan, igual Bernale baino beto igotzen dula. Hor da zalantza, Ineosek garri nabarnen ustez bintzat aurtengoan, dijoaztela lider bezala, Carlosekin da eganekin, bilakin. Lider. Osa, igual gehiago Rodríguez seguru bezala dalako, baina Bernalek erakutziola baita. Ne ustez Carlos Rodríguez, durran amaien eta bizkio Bernali 5 minutu. Zeinek zeini? Carlos Rodríguez eta Bernali. Bernali, esan daik. Ez dago, ikusi da urten, ondo da, baina, Suizako itzulean, bosgarren segan. Eta turra beste gauza da. Suizako itzulean ezagezu eta eroturrean bosgarren egin. Baina, Suizako itzulean bosgarren da gero turren ez duzu irugarren, ingo duzu, behatzen garren. Ez dut ikusten Bernal, ikusten, kizo ziklista da, beti bezala, baina maila berago ikusten denik. Eta Almeida no ikusten dute, jendea aukeratzen da kaso, Suizako espejismo puntu horrekin. Beti maten ageratuko dala, gero beti ondo. Nik uste dut Lan hain berdun horrekin baita ez dakit hori da zalantza, ez? Adibidez, Blasov bat igual badala lan egiteko, baina baita aurrea juten dana, ez dakit duna esan. Ez, erakutzi dula Blasov, gregario naiz, baina aukera bilatzeko gai naiz. Edo Garbillo da txikone bat hartzea, baina txikone ez nik ez da bateko konfiantzea ematen, tipo horrek. Beta horreko botako ditu etapa idazten dira, baina ez dakit. Ze gehi egingon. Gira, segula etapa da induzte txikonek, baina bestela aurrea. Gero egia da, aurten Lidl Trek asko dabil ere, Ja, baina txikone ez dala, esan basantao igual daula, baina txikone, erlojuan kontare, ez dakit. Ez da dirutzen, badala solido xamarra eta hor, baina ez dakit. Ez? Eta maz? Maz. Punturik, maz baino menos puntuak igual, ez? Ez dakit, maz nik uste bere maia, ez? Bere postitxua seguratuko du, baina, ez dakit. Gero bitxia da, egotea Pello Bilbao abatekin da, Landa, maz, urtetik urta beti hor top 5-6 hortan dabiltzanak be batekin, ala ere, Baina, pixka da hori lehen esan duguna, zaletu zer iristen zain, bai, azkenean. Hortzean, pentsatzen mauzu puntu aldetik, igual, mazek ateako ditu gehiago, baina, pixka bihotzarekin ditu mauzu, Landa eta Pello, beti epineko dituzu horretik, horretik izan ditegaz. Niretzago, Pello, baina badala, baldin mago sortzi esprineako, lehengo bigarren, ez? Hori da Pello gona, baita. Azkarra da. Bai. Bueno, aurrera garetu gehiago. Igotzailetan, Bardet. Por cierto, irakurri txio bat esanez, Uno Ixa taldiak kotxe elektrikoa erabiliko dituztela, tur guztian, eta Bardetak erantzuten zuen, guia bagabiltza baita DSM lasterketa guztietan elektrikoakin, Osa, ez da Uno Ixa bakarrikan dala lengua hori teuna, beste botatzen zuen. Kuriosidades. Bari aurretik ere, honek, Christian Ferstek, oindala urteak erabili zituen, Bai, izaleke. Baina, aizian esan hori karrera guztia, ez da, propaganda. Nemanean erabili zuten. Eso da, 200 kilometro egiten dut zuzula kotxeakin, eta gero traslada hau gezu, askotan geratu egin bazara kargatzen. Hori da. Baina, bai, erabili izan ditu. Bueno, de plus, Ineoseko beste igotzaile polit bat esango du, Godi, apatu gala lehen Holanderrez,
Grupamako lider izan zitekeena, baina ez dakit, lehia izango den, bueno, beste txildoe badugu bera, ez? Jaik, aspaldi bazen zakapen nagusia begira, baina gehiago hain laguntzera, Pello Hilo eta Buitragon taldekoa. Jan Hirt, nik uste laneako, ez? Benepul eta Mikel Landarentzat. Tobias Johannesen, uno isako talde buru, akaso. Kelderman, Bisman txukuni da, ez? Ez da, Suizan o Dofinen untza, baina nahiko, bueno, espero baino beto. Suizan, hori da. Giro Martan, bueno, Kofi zen suposate talde buru ezela, baina nik uste, beste helburotzu jartzen baitu akaso hobeto. Polis ere Bahraineko igotzailea gauza polita inditzazkena, eta beste bi, ueko beste super talde hortako beste bi, ez? Sivakov, inozetik jontzan, txilendoria igotzailea, baina nik uste lanerako nabarmen, eta Soler, hortxe tartian iruditzen ere, ez? Bai lanerako, eta nik uste aukera baldin baduko etapa baten, iesaldi baten sartuta etapa irazteko, hori izan daitekela, ez? Nik uste hori badaukala, askatasun hori erakutsi izan duela talien badaukala momentu batzuan bintzat, ez? Eta hauetatik, bueno, oangoz, Bardet de Plus da Godi eta Johannesen, gehien aukera dutakoak. Ez da, zerbait iskutukoa ikusten zuen, o zerbait aipatzekoa. Nik usteetena de Plus dabilera oso ondo eta hortik datorrela. Ze Dofinen izan zan, bai, Dofinen Suizan, edo batzen nahi. Nuntzan? Bai, Suiza uste zela. Suiza ez? Suiza? Bai, Suiza uste. Ez, Dofinen. Seguro? Ikaragarri bilizala, bai, Dofinen. Oso debilizala, orduan jenda esan, Dofinen, bosgarren abetu zula, bai, ados. Claro, orduan, eski ia Bernal baina gehiago zen, Eta orduan, ikusita batioan amuetzen zituzte habilidadeakin, ikusten jendeak horregatik. Eta barren nik uste esan dura, ez dijoala sakepen orokorra lehiatzea, eta jendea esan dura, bueno, ez bali maio lehiatzea sakepen orokorra. Hobeto. 6-7 esalditan, da, claro, azkenan, nik talde honetan ikusten detena da, Soler, Sivakov, Kelderman, Jahei, Hirt, daudenak dira langileak. Lotuta, Mariarrak. Lotuta. Ni Solerna zalantzan hartzea, baina bai, venga. Lotuta, a ber, etaparen batean bai, orokorran lotuta, eta hor pixka libreago dena dira, Johannesen Godu eta Bardet, eta gero de Plus, hain ondo dabil, aurrian balin badago, aurriko taldean balin badago ere, kapaza posto egiteko. Orduan, nik oso logikoa ikuste eta aukerak eta. Gero hor, zalantzagon daiteke, lau daudea batekin, eta lauetatik zein, eta zin kapoan utzi, baina nik hori adibidez, pozkat denak salbu eta Godu. Godu hor trenezetik ikusi, orduan, nahiz piatzen baina. Baina, bueno, Johannesen ere, ez da, nik ez daga sensazioak kreston butu. Ja, oso turro nahi zun, Johannesenek. Oso turro nahi zun. Baina aurten nik ere ez dut ikusi. Ez dut ikusi nik aurten asko da bilenik. Horrean, bueno, pixka fedea, baina... Ez dut iruditzen talde bat kriston puntuak eman gotuna oroar, talde hau. Bueno, segun, Barretek mendiko eramaten bai eta bi etapa irazten maizkik, bai. Ez, bi etapa zitu bat. Giro teatro, bai. Skotxi guen. Ze gero turra da, turran, ostia. Igual juten da esaldian ebene polegin. Ja. Bai. Ez da egite, ez. Bueno. Egon daitezke puntutxo batzuke, baina nola pila ez zait iruditzen nola... Hombre, bai iruditzen zait igual Jahei hartuta, bain ditzakela 0 puntu. Bai, hori bai. Borratik, ze batekin. Bai. Bueno, gora multza gaitu, gau interesantio ekela. Azkarren multzua. Beratzak ginean gutxi ongo zela, baina azkenien batzu gauda hemen. Eta bi aukeratu behar dira. Sam Bennett, Decathlon. Delie. Lidl, Loto eta Belgiako txapeldun berria aurreko asteburuan. Lidleko Max Pedersen. Alpecimeko Philipsen, hauke maiot berria. Eta ez dakiguna, baina ondo biltzen den, Wout van Aert. No, Van Aert, Philipsen azkarren abera igual, ez? Baina Pedersen, Bai.
Osea, Peresen daukena da, badaki gaila bingo dala. Bai, eta gero badakigu horrebiliko dela, eta deskuidoan binegar ondo espadago, bere hartuko ditu erantzun gizuna, eta paskotan horiko, punto pilo egin dezake bana arte, bai, orduan, ez dakit. Eta deli ikusitze zoran dagoen, bai, Hori ba. ba, benet, igual, pixka atzera geratu daiteke, baina beste edozein. Bai. Dekathlenen daula ikusita, gauza. Bai, Zeratik, Lander. Nik hemen ikusten aukerak eta zaila, ze lau dia hautagaian etzako, deli ere hautagaia da, argi eta garbi, eta bi utzi beria kanpoan, ez? Eta hemen bai egon daitezke puntu. Adibidez, gertatu daiteke Wout van Aertek puntu dexente gutxi egitea, aurten. Bai, gertatu daiteke, ez dakit. Gertatu daiteke. Esprintetan, ez dut uste osatuko denek esprintetan, ze, olako eroketa bat eukita gero, lehenengo turrian da esprintetan sartu, ez dakit sartuko dan. Horan, eske nondik atako ditu puntua Van Aertek? Erlojuaren kontrakoan, eskapadetan sartuko da? Gertatu daiteke puntu asko egitea, baina puntu asko egite mali baitu Philipsen, baina gehiago. Eta aldiz, de repente egite mali badu tur plano bat, hola, hostia, igual atazi dizkio Philipsenek larun puntu. Bai. Edo Pedersenek. Baina, erretinan dakauna Lander da, ez hori ez, esprinen sartzen da Van Aert hori, mendian, pinuetan etapa, o alpetan etapa ateatzen duna, eta bukaeran maio berdiakin etxea juten dana. Eta hori, Van Aert hori ikusten bada urten, harra damu, ez hartzia. Nik ez dut ikusten, Van Aert aurten hori, ez dut ikusten. Ez dut iruditzen egingo dunik. Ze, erorketa desetekoa izan zuen, eta lehenkoan Belgika txapetan, bigarren zintzun, hirugarren zintzun. Bastante ondo sartu zen, hirugarren, uste izan zuen, Deli, Philipsen, Van Aert, drogo zerbait. Hamez, nola ikustegi Van Aert? Nik uste dut normala, ez dakit, ez dut asko jarraitu, da, bai esan, Landerrak esan da, sprint masibotan bazte duzte sartuko, nik orduan igual puntu gutxiago, baina kronotan da mendate handixe gestien etapetan eta hori dagoenikela uste dut, eta iesalditan sartzeko beste gehiago gasorik, orduan. Bai, hori egia da. Ba, horre, mazizoko, laugarren, hausgarren. Mazizo zentraleko etapaietan eta hori egia da, sprinterrak ez dian egongo etapaietan. Bai, ez da izema dauden urtean olakoak, baina, bueno. Hor kontua da baita ere, igual, etapaietan beti eskapada, ez, eta eskapadan sartzen da, izan diteke. Nik uste bai ez. Ez da bere estiloa, baina... Noruegako lau etapatako lasterketan, azkeneko bitan esprinen sartu eta hirugarren da laugarren, Ba, Noruegako hortan esprina, hori, jubilatuen kontra, eta izaten da, ez da izaten esprin oso... A2, azkeneko Kristofek irazizula, A2. Bai, hori da. Urrengo taldean dakagula, Kristof. Bueno, ordu ze, Pedersen Philipsen edo Philipsen Van Aert. Hori da inkognita. Philipsen seguro, ez da? Niri delirekin tentazio. Ja, ez gauzkalo, zegin deliek. O kriston da, ez zer ez? Ba, esan deli, da pixka bat, ez da, baserritarra, hola. Txapelakin. Seguruena, netzago da Philipsen Pedersen dudarik. Bai. Seguruena. Bueno, urteko aleian da bilena kaso hori ingerdo. Turra irazen edunak, arriskau, ez? Bueno, beste azkarrak, nire multzo politiako eta gaine hiru aukera, osea, hau bai dara, zentzu baten zaila, nire ustez, Bai, netzago bai. Israeleko, claro, bake puntua emate duzte. Bigarren esprinta, baina etako bat azten baldin baden puntua batzen. A ber, Ackerman, bueno, bau jauz, ja batekin, barenekoa, ez da, niz zalantza sortzezki, baina, bueno, Cavendish rekorraitu joala. Giratun bukatu, bau Jose. Ja, nizti konfiantza asko mate. Cavendishek gehiago mateit, Osa, por más aparte. Osa, Cavendishekin, ojo... Baina erorten bai. Hori ba, iaz hor txontza baina garepena lortzeko. Ni uste, osa, a ber, iaztik sinatu zunetik astanekin jarraitzia, helburu hauxe. puntako,
Osea, onda urte osua preparatzen, ontako, orduan. Auskalo, ez? Cavendish, bueno, bere adina gala baita, baina. Orain dela gutxi zartako polita hartu zuen, bai, Ez dakit, bai, hartu dik. Zet. Bai, bai. Bueno, egileak suizan ez dela azaldurein, ez? Ez da, zer gutxi. Oan, ez dakit, eske, buf. Horrek zenbat ez dut buskatu dituen gizajoak, ez dakit. Kofisen, kokuart. Arkean, Demer, ez da dela konfiantza izpikan, baina auskalo. Gaviria, azken momentu moiztara sartula, ez? Omateunez. Eta horretik ze batekin partian. Jermai begia kortsuakin minduzuna, hemen da baita, ez da hola maila hartan, baina auskalo, abatez. Groenewegen, txapeldun ez, herberetako txapelduna asteburuan okerez paldi naiz, eta badirudi badabila berriz ez zertxo badintzat. Jakobsen, flojixo, baina hortxe. Kristof aipatu deun, bere herrialdian, ez, etapa garaipen hortuta. Kristof Laport, beste inkognita gaitako bat, horlatze dugu. Logans, beltzatze zehantzako, ez, Philipsenei laguntzea joala, baina, bueno, hortxe. Mozzato, subatzea Demarei laguntzea joala. Tixen, auskalo. Vandenberg, Jermai laguntzea, batzea. Vandenberg, Education Festeko arribitxi berri hoitako bat, ja ez da guretzako hain berria, baina hor da hola baita. Van Poppel, bueno, boran, ez, beti puesto txo egitituna, eta single, bueno, ez da kojo biltzen, ez? Baina, bueno, guztetan, Mozzato eta single gutxina aukeretakoak, Bauhaus Jermai eta Groenewegen. Logikoa, baino netzako Jermai Groenewegen akaso bai, Bauhausena ez dela ingaur ikusten, baina gauz, osea, Vandenberg bat nik hartuko nuke akaso, Gaviria ez, ez dakit, Demer ez da, Laporte auskalo, Jermai bitxiko da Parisea, ez dakit. segun ez da botia egiten ditun. Nik uste Groenewegek ingo laturgona. Oso ondo irabazi gan, lehengun bere... Bai, uste oso ondo, Groenewegen ondo bilikoek, uste baietz. Koparreko irabazi da urten karreren bat, ez? Ez da egin non. Bai, oen dela gutxi, bai. Suizan ez izan? Edo finen igual, Suizan edo finen, ditako batian. Eta ondo irazizun gainea, Uste dofin izan zala, ez? Edo Romandia igual, ez da batzen, ditako batean. Eta ez oso ondo. Ez, Eslovenian. Ez da beste, Eslovenian. Pello bilokin. Kokarrek? Ze, Groenewegen? Ez, kokarrek esaten. Kokarrek, ez. Groenewegen hain zuen, ni. Ez. Kokar. Kokarrek irazizun lenguan, Bai, Suizan, bigargo etapa. bere proturreko lehen da biziko garaipena. Suizan. Matthews da Delien aurretik, por cierto. Zer? Irazizula, kokuarrek irazizula, Matthews da Delieren aurretik. Bai, izan zen sprint celebre izan zen, esan berda, Bueno, baina, ate, inberrek esprina, Bai. Izan zen sprint, eta ezan kurbatik lehenengoa eta ibitzintzen. Osa, eta ezan izan sprint. Ezan beti gora funtza, bai. Eta loa legezarrekoa izan. Bai, ondo sartu zen, da ondo irazizun, ondo utxizun, eta irazizun. Baina, nire ustez omen sprinter honena Groenewegen da, Jakobsen bai, baina Jakobseni, ez dakik oso dut gertatzen zaion, pixka bere taldari gertatzen zaiona, ez? Ez da bilera ez da bat. Bardet. Ez que talde hortan Oscar Onley dabil, baina beste guztiak nezako ez da bintza. Eta gero, netzako hor badia politak, single eta baina ez da bilere asko hauten. Gero, Kokuari laguntzeko teorian, Lander, ez? Zein? Single, kokuari laguntza teorian. Baina bak ez dute olako espeina planteatzen, ez? Ez dakit. Galduena, ez da? Trenoa, eta nire uste torro dela treno potente batzuk, eta IMS-etan, dari biltzen dira, bakoitza bere bala bilatzen, ez? Bere bala botatzen. Logans igual bai egongo dela laguntzen Philipsen. Trenoa hori bai. Treno hori, Philipsen dizkoa irabaztea lau edo boste etapa. Iaz bezala. Joan behar ez du treno potente bat, eta ez da, bueno. Kokarrek iten malin badu lauan etapa batean, da ez batean zigara, pozik. Ordua, nire asko guztien zait Vandenberg, izugarri guztien zait, baina
azken aldean ez da hilo bat ere ez. Azken ni hortan asko fijatzen naiz. Eta azkeneko, Suizan o Romanian ibili izan, ez da zer ibili, ez da Kantzera Laporte, ez? Laporte igaz eta bai, hauten, ikusten nik. bai, hauten ez da asko. Jo talde hori ere celebra da Education Fest. Batzutan baditza estratuan ez. Bai. Hor, beste, osea, kuriosua, ez? Ackermanen kasua, ez? Alegia, osea, bueno, Ackerman. A ver, Suizan, kristonaek, podcast hau baitu, ez? Osea, Suizan intzun postuik onena, ez tezu imaginago zein dan. 87. Postuik onena. Bai da. Egon pixkat. País nintzen, etapa baten 3. da bestaten 9. Ja. Gero baina? Ez da ditzen doain Lander. Israel orain oso ongi da. Horregatik, ez dakit, horregatik nahi nun, esan nahi nun azkenengo lasterketa induna oso gaizki, ez, 87. postiko naz, 87, 128, hola, aldiz, País nintzen martxuan zala, ados, baina 9 eta 3. alegia, ez dakit zerbait, Suizan zerbait pasazagon, ez dakit, inkognita dala, tipo nena, alegia, igual dala, taldeko esprintera dala, vamos, ez dakit ez? Zabantza horre sortzait. Eta no ikusten dezue Laporte zetara joatu reatia. Bizi da, ondo da, ez dakit. Ez zer egin urte osoan. Ez zer egin urte osoan. Laporte, beti biliala urtero kofidesen zebinetik, kriston demora egiten beti. Puestometoran beti aurrean, beti lehiakor. Intzuten iaz, kriston demoraldia, Bismakuek. Talde osoa, pixkat, ez? Hauten desagartu da gehienak. Urte hasieran, ez, bueno, ikusiko Lander, urte hasieran, ez, Omlupen da Kurne, Brusel Kurnen, 5. da 4. eta ez da Bianken 10. Horraino, jazta. Horraino. Bai. Giroan, postikonen 29. ez da 8. etapa etxea, eta ez da azaldu Frantziko Rojupeko arte, ez? Txapelketa nazional arte. 18. intula. Neko txarra dala baita. 18. puntua dira, Roberan. Ja, baina minuta 13 segundura aurretik iktuna, adibidez, Hugo Page bere aurretik, Alaphilippe bere aurretik, Baukelin, bueno, Godon, Clement Bras, ez da ditela zein dan, edo Samuel Leroux, baita beste talde flamante batekoa, zanet, bai, desastre. Nik uste desastre izangoala. Ez? Nehin baten dira morroa egotea. 15 lagun talde batean, eta denok eukiza berdinak. Horrek ematik eta morru bat, gogo ematik hartzeko beste donor, gabiria bat, ez dut bintzat, beste diferentia da gatu. Bueno, baina, ez da iruditzen, ez da ere, ez? Bai daula 3, baina badaula jokatzeko, arriskatzeko. Cavendish badatu. Cavendish igual, eski igual da. Nik Cavendish uste hartu inberda, uste zail, Bai. Ego izzer ez igual. Amets txuketzak iz igual, baina orain erregea tropelan egoiz da, Ez. Nik Cavendish aldeko apostu ingo naban. Motibote hongo bat opera, da azkenean. Gabe. Errekordoria pultzeko, iesko arantza hori atartzeko eta beti plus bat emongo dutzea, oso guztiak. Onlik, okleik ondik baiztezio, hori klabia, nire ustez. Ni hartu behar, ja esatea, jazta. Esan tropela zale dano, bai, nik Cavendish bai. Eta gero, nik uste mezula, multzu ondan mezula zerbait arriskatzea. Porque ez da, auskala ze pasaban. Beka jarritzea, ez dela hemen bihar arte goma dituk eta... Horrengo taldea ere, joder. Horrengo taldea, ze taldea ere. Hora daude berroita. Talde honetan, bi euskaldun, ez? Oker espaldi manaiz, Alexaren buruta eta Joni Segirre, gaina Jonik esan du etapa izango gala, baina aparte, Armirail, Bargil, Betiol, Biseger, Magnus Kort,
Gaina Magnus Kortek ze dofinintzian, ez? Bai. Stefan Kung, Lampard, Lutsenko, hemen dagoela baita, Michael Matthews, Mohoric, Nils Polit, hor zuatza laneako, baina euskalo. Diot, ueko dalako. Paules, Skugins, Steven, Van Der Poel, Steven Van Der Poel, por cierto, esango jasue. Van Wilder, Tim Wellens da Williams. Nere kutxuna, Williams. Van Der Poel zein berdik, turrontan, mutiak? Lehenengo bi etapak oso onak. No ez eta, gona, isili dago, aspaldian dago, isili gaten denean, argi. Nik uste hori, lehenengo etapak eta holan mendia hundiak ez direnak eta hori saltzan, Nola ikusten ez dute Van Der Poel 7 kilometro eguneko laueko malda batean? Lehenengo etapa dakano, azkeneko Errez. portuetan. Errez. Bai. Hombre, errez. Dola bitek? Ez, duda iten, ez. Galetzei zuet den aurrean, azkenan pixka koska hor dago, ez? Azkenan nolako etapetan egin dezake Van Der Poelek etapa oso on bat. Pendiz polit bat daukan mendate bat, hola, sprinterak atzean usteko moduko pendiz bat, bea muturratatzeko, Ze, kokar bai, baina Philipsen daue hauek abandatuko dute, 7 kilometro eguneko lauean. Zuek, teoria nik uste hor batzu jatzen galdi hor dela. Batzu pasako du bestatzuk ez. Nire ustez. Hone, beste, bai, Matthews, Magnus Kort, Van Der Poel, horrek bai, beste sprinter utza dienak segurtik atzera. Eta Alex Alamuru bai, hor dago. Bai. Batekin dago, Alex. Espainiako txapeldun berria. Bai. Eta Alex Alamuru bai dela garantia bat, Bai. Guten dakarra guztietan ditzen dago, ez? Baina igual gabidentza lan inberko dik, ez? Bai. Prometa Italo garra egiteko. Prometa. Zabezi pixka falta igual, elako elmugaren bat aldapagora motzen baten. Ja, hori dek. Bai, bueno. Nik uste motibota jugala, Alex, oso motibota jugala. Bai, iesaldin bat hartu eta heltzeko beha aukerak, bai. Eta hori, hasierako ibilideak beretzako kiaitu eta oie, zabaita, Lazkano beha baita, Urrengo multzan da gaula oiar. Bai. Nik Alex hartuko, Nik Alex, Matthews eta Van Der Poel. Bai. Betiol bat behar, oso lehirik abek, adiaz. Nahi betiol asko zentzeko, bai. Betiol asko zentzeko. Eta Magnus Korte, bai, ze zilizan. Magnus, eta Magnus behigon asko iten dago, Ni taldien horitzen berakin, da portu oso luzi eta aldapatzeko espadietan, da pasetan ditxu. Liderari, zan, dofinentzan, ez? Bai. Eta hor, Stephen Williams de baita, nik guztia beste arribitzi bat, puntu ematia eskala mutu. Bai, Stephen Williams dago, peligroso, eta ez da, peligroso izan eteken beste bat, aurten ez da bilera bat ere, baina turronak ititu nati da, Paules. Oida, bai. Baina inkognita, ez? Ez gai pasen ari Jon Izagirre, ez duelako urte txukuna egin. Orduan... Jone tranquilamente etapa ateatzea zira, baita. Gara, ordekin, ez, ateako du, no ez, etapa. Baina, bueno. Bai, talde, gero egia esan, Van Der Poel da Matthews oso handira dira. Igual Matthews egoiko taldean jarriko genuen. Ego taldean? Goiko taldean, ze beste Matthews hemen oso klaro dago. Ez aukeratzeko. Bai. Ez que igual Matthews goian eta... Baina zalantza sortzitu baita, azken Mohoric bat hemen daga ez da epau. Baina Mohoric bat hemen, baremek ez daga talde buru norma, Mohoric agazkatasun ekiko adibidez, seguro. Politia baino desetez gehiago. Eta etapa politia baita hasierako hile beretzako, Mohoricek iaz eta beratizun, bai. Horratik, bueno, ez da bain gaizki iztare Matthewsen, konpensatzeu lago gauza ezberdinak, ez da, akordau Matthewsen taldean, korrene egin dagoela baita, Baina Matthewsek esprinak masiboak eta disputatu. Ja, baina korrene egin zio, aki. Taldean. Eta orduan, segun, sprint klarotan garbi korrene egin zango, ez da, Matthews, ez da laguntzea jongo pentsatzeanik. Matthewsen handi dudakin, multu ontan. Bueno, jarraitze hau. Bai, venga. Bai.
txilunari berri hauek, Gi, Gregoa, Lapeira, frantziko txapelduna bain, ezta? Oier Lazkano, Lenny Martinez azkenean izango gala, Only, Romo, Van Hils eta Baukeren. Eta bi, motz, oso motz, ez? Bi, aukeratzeko. Bai, Lenny Martinez seguro, ez? ez, Gi hau benik, ez da izakarretan ikusi nuen, baina erakustaldi itzela, moman. Dofinen. Dofinez, Ez que hori eta gero di ezartzea tipo hori, ez que, bai. zitzuna eta gero. Egin dezakela padun bat, baina Da, bai. giroan nintzun, etapa irazi, eta gero desagertu zen urte bat. Urte bat gehiago desagertu zen. Bai. Girotik giroa eta gero etorria Dofine eta horra zia ero ibiltzen, baina desagertu nintzen. Orduan eske olako txirrindulariak ere sortzute, inseguridade bat sortzute esatezula, Ez, azkenean bihurtzekela, ire tropelian justu punto egite ez ditu nien otekela, ez? Olako txirrindoretako bat, ez? Fijo. Osa, hartzeaten ez di puntu egiten da, hartzeaten puntu egite eskik. Bueno, hemen oso talde polita da, eta Zaila. nik ez bat klaro ikusten, ze Maxim Mangil zerekizton txirrindularia da, Bokelen pila dabil, Lazkano zer esanik ez, Lapeira, aurten azitu ja lau karrera, oso talde zaila da. Gregoire oso azkarra da eta gaina handi gotzen da, eske ez dakit. Oso talde zaila. Eta bi, hori da. Hemen bai egon daitezke aldeak, Bai. Egon daitezke. Daitezke aldeak, bai, ze gertatu daiteke. Lapeira egitea, lau top 10. Nik hemen guzti jaten ez dena guztien duzu, baina Lenny Martinez, Only eta Baukelin, pentsauta, ez da generalako baino menditako eta postu egin ditzazken txirrindulari bezala, alde aritako bat bezala hartzeko, eta Only zekin dagoela, ez da gizatea Only zekin, bueno. Eta bestatik hori ez, gi bat, ez da mutu eta sartzia da, no ez? Ez, iztariak, ez, Lapeira bat, baita azkarra izan daitekelako puntua biltzeko, ni Van Hils ez dira hain ondo ikusten, eta igual Oier Lazkano, ez? Izan daitekela baita gin tankerako bat, ez? Nik adiez, Gita Lazkano bilak egin hartuko, bitako bat hartuko nian. Osa, terreno desberdina bilatzeatik, Osa, porque, etapa mota diferentietan aurrian eukitzeko. Olako estrategia hartuko nian igual. Baina ez zikak garbi iztarea. Bai, zakit. Mutu beldu izatea. Bueno, bai. Gero Lenny Martinez ere, oso diferentea, juten badin bada saikapen orokorra egitea, edo eske ez dakizien den behin asmoa, ze grupamak azkenan, claro, Godu eta Lenny Martinez dauzka, baina ezin da asmoa. Nik ez dakizien den hauen asmoa. Baina, saikapen orokorra lehiatza juten balin bada Lenny pankarte bat ingo ditu turramera. Bueno, baina gazteetako elitzake horre hongo? Ez que ez da gazteetako zein izango liaken. Gazteko sarkepena bazatet. Porque ja, ez topeko hauek, ja kanpon daude. Ez da esaten buruz. Eta igual izan daiteke, ez Lenny gaztien... Ez da gita? Ez da gitela, Osa, gazteetan segur sartzela, ez da gitena zekillo izango gian... Ez da sartzen pilloila hor. Amez jungo litz igual amez sartukoan. Aurpegia etxipa, Horratik, hori behitu elko genian, ez dela behitu, nik ez behitu, Gazte sarkapenean zein izango lian. Bitu, agia sartzen dena da Only. Hori ba. Eta Only bai jungo da, saikapen horoko lehatzea nire ustez. Bai, horitako bat hartuko nian, nik, adibidez. Martinez Only Baukelin. Eta igual gazte, igual june daitekela Lenny, sarkapena ondo itea, txurien bila juteko. Ez dakit. Eta amaitzeko, ja hemen behar dute aizegula azkeneko multzuan, jende interesantia bada, hola, ez, Lander? Gili hemen da hola, ez da idela zein berdu. Mingiz bada eta jende gartu dula. Ez pentsa jende asko dagoenik ere. Ez, ni batu ezkar hemen, Fulksan bat esango nian,
Lehen aipatu la gaina ametzek atzian lagazula, arraten. Porque ni uste ondo ibiliko ditukela, zako Israelekuak, eta fulsan isisili zebilek, denbo asko. Ez da, eta igual ez duzaren baina. Ojo, gero aipatuko nizkian, a ver, ti. Errada batepe, un inspiro, Sí? errada, Bai. remate horik, Mhm. Ola erradakturrean inoiz ola ezen importante egin, ez? Ez egin ditzen. Errada, bai, etaparen bat ez dauka etorrien? Bien, zakit. Ez dakit, bai, De bai. porno de batzuk, espaino batzuk, Cristian Rodríguez adibidez, horrek ere ditu karrera honak, eta ero, olako karrera bat irizten eta desantiten dira. Ja. Ez dakit oso ondo... Cristian Rodríguez, beti ongi da mendatetan da. Tour de Salps, eta guten da, eta hirugarren, ez dakit zer, pero, izena ez dakit, olako karrera bat, eta ubi, desantiten dira. Turra diferentia da, baina turra etapa januetan desgastitzela duten da, eta... Da, igual horregatik, ez? Bai, eta gero etapaz kanpo, bai, oin ez dakit zela ditzen da, baina lehen mintzet, bai, medio dana gainien, bai, tentzino asko goten da turrien. Bai, karrera desberdina, izan da bili. Nik ez dakit, Izen bat botatzen txan lander gauzak, izen bat botatzen, ez tegela utzen, izen bat naizkia bota, da ez tega guzten. A ber, naizkia bota, Chris Harperen nien bota baita. Gila epatu da, Hugo Howley, ojo, eta ba maten no, iesaldia daikela. Modua, hementzio baita, multu hontan. Makleia iguala kaso ez, porque azkarra bazerekela gorgoia. Hugo Page, baita iesaldian ibilizan daiteke. Nance Peters, baita hor igualata ematen, nun baiten. Vale? Sobrerorenik, txeka dudakin, erloju behira baina ez dakit, zer lan egin berko beltzonek, eta gero zein ditu, Bermez gustatzea baita, baina zaila. Carlos Veronare esaldin baten hori bilikoek, eta Zimmerman aipatuko baina baita. Eta Ruicht, Jose fallatzen baldin maik, Ruicht gustatzea eta asko, baina akaso igual laneako. Ni bita izan ja aipatuko nizien gurtu honetan. Behitu inberro beto, baina. gero Steph Kras dago, Bai. aneko igotzaile, bueno, gero dago Total Energiesen, bueno, dala... Hori da, barka, eta Turgiz nahi aipau baita. Total Energies, Stereo Energies, bueno, en fin. Baina Turgiz ondo bilikoek. Akordau. Gero Eikhoff, sprinter, bueno, Ja, baina, baiz maz sprinters egin. Igual sartze baina, zaila. eskera dago DSM-en ez, hori da, DSM-en dago Jacobsen hor. Bueno, bai. Eta gero Godon, ez ezagunaztu Godon, Bai. Uste aipatu jaten, baina bai. Eta gero ni seguro Harper eta Haley. Aipatu ditut. Eta Tratnik nola ikustezu, Nik ez da. No? 0 puntu. Jan Tratnik, Bismako erloju pekua, bueno, horri bilizala baita, ez? Klasiko bat etzun irabazi, aurten? Tope bilizala? 0 puntu. 0? Bai. Bai. Porque taldekako UAek, ez? Eramangoik. De hecho, etzekela UAeko inorretzek, ez? Multo hontan. Uste ez, ez. Pentsa ez talde UAek, tío. Eta gero, aizue, Astanako Harold Tejada duze. Ibiltzea, ez da ibiltzen, hau. Ez da ibiltzen. Zautzen. Eta gero, Warken soldori unokoa, elojoaren kontra oso ondo modatzen dana. Nik uste, hori sobre balorota hola, baina, bueno, izan daiteke, ez puntu batzu bango ditu, bat. Bai, elojoaren kontra ondo ibiltzen da, bueno, ingo ditu. Ja, baina, ze, amaus garren? Bai, bueno, indezake behatzi garren, Bai. Bai, bueno, behatzi garren zema puntu, eske puntu gutxi dira, bai. Bueno, ez baino, bueno, azkenan multzuan puntua lortze ez da gutxi ez da, hori egiak. Baina, ni uste badola, batzu badola. Euskalo. Eta gero dago hau, Vandenbroek, nahiko, Rui Costa azkenan ja nongi dabil, Hori, egin saltzen da igual eskapatzu baten, igual. Jo, igual, tu amets, ideia nada, eske... Barroia zarra baina, no jakin. Hor dago Costa, eske, igual... Bai, hemen dago, entxe behida.
Hori kosta, ze. Gusta ezki? Eta formolok zen bideo. Eta ez dugu ipatu txampusen agona, zan, no ez? Ire guztoko bagoa, mintzat. Bai, hau tipo ondo ibitzen, zan, jo, Euskal Herriko itzulian eman zuen batean atxazo bat egiz eman da, zan, baina ilan ezan iritsi metara, baina, jo, azken egu kilometroan eman zuen. Baukerin Italian, zekiaz, nik izia asko, espero. Hor, amez, galdetzegoan formulon inguruan. Bai, Segun, Movistar baki usar dan. ja. Aguantas, la fuga, tal, izake. Igual hortan, anabas hortan, igual, salta hortan, igual formulok, etapa, zekiat. Bai, izan daiteke, Osa, ni formulok, ez da txarra, oza, multu ontan, porque baina, ez da egitena, hori, eska, Alex Alamuro, Oier Lazcano, Gaviria, Mas, Ba, ez da izel Bulberger, Formolo. Nik uste, taldeko jerarkiagatik, Lazkano eta Aramburu dihoazela askatasunakin etapa lehiatzeko. Nik uste tortan ez daula dudarik, ze ja nik uste izan ditzatekela eskandaloa, Bai. zazpigarren pustua lehiatzeko, ibiltzea bi haue gaina arrastaka bat bestea. Baina, formolo, iruditzen zait, lotuago gongo dela, ez du merezimendurik egin ez da ere, azkeneko urtean ontan. Usteko. Ba, esateko, venga, David, egintzazune dezuna, ez? Merezi dezu, ez du, oza, norbetek egon behar du masen ondoan, azken aldi derra da. Ba, Mulberger da bila egon ditu, bere onduan, ez? Go Oliveirari hortzikela, bai, etxek. Gero Lazkano azte madin bada, Dofine Mezela, maldan gora ondo moldatzen hori igual, bai tokatuko zai laguntzea Masi. Baina, joan nik uste Lazkanoki kubutura bera aukerak, ez? Ba, nik uste. Bueno, mentxelako jau, bestela ez diago sekula bukauko, eta ja turra hasikoek. Oire. Gomenitzeiten da turra, hasi. Bueno, ba, ze falta ya, ordu pare bat, ez? Turra azteko. En fin, ba, aipatuko dugu, ez? Goratuko dugu. Turra azten dala, larun bat ontan, oker espaldi manaiz, ordu batak hogei gutxi, ordian, bale? Ordurako presta izan dutela gure kinila guztiak, lagar gutxa baesten duen zeakapenare badauko haula tur hontan, beraz, horra puntatu ezkero, sari batzun lehen sartzeko aukera dezuela, beraz, animatzeko, eta beste gabe, nik uste eta aspaldiko kinila kompetitibuena izango dela urtengo turreako prestatu duen hau, zailtasun handiekin, bihar, okerezpana izango dela, bihar, osteguna, gaur, akaso batzuentzat, taldea aurkezpena, eta akaso beste gauza garrantzitsua aipatu beharko genukena da, ETB emango duela turra, eta beraz, euskaraz jarraitzeko aukera izango dugula aurtengo turra ere. Ez da zerbait utzi dudan aipatzeko, Amets Lander, ni uste hori izango ditzakela ez, garrantzitsuna. Bai, ez hori bai. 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 Eta ez da, suerte ondeno, ondo pasa, eta ez pikatu, ez du merezi. Lander bezala esplikatu. Ez egun hartu, joko badela. Ondo pasatzea la importantia. Hoi da. Eta horrengo arte. Eta eskerrak eman Ametsi, hemen gurekin solasen izateatik, asko posten gara Amets, gaina hori aipatzen ean gogoan diat, ez, eskual bizikita hartan ezagutu ginala, oin dela urte asko, gaztetxoa ginean ez. Eta, bueno, berez hemen ikustia plazerra dela. Ba, espaldi ontan dutzita honaz tropela, baina bihotzen eta ia martxartzen dago. Ondo. Gure etxean oso amezalea ginen, Esan behar, ez zuri ere lehen ez ditut esan, baina ekizton kariñoa genizun, eta niretzako nik ezintuan ezagutzen lehenagotik, eta ekizton puntazoa izan da, zurekin konpartitzea erratu hau. Eskartzen da. Ni ezagutzen bada zeuek eskar, zaletu eskar, así que eskartzen dut horreko horrien da, bai. Primera vez, Lander, zondo. Animo guzti eta sorterik onena izan dezazuela. Urren arte. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one of Ataca Vingegaard y no responde. Jobisma da, talderik garrainena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin, 20 gauraino.